batez ere, helburu bezala, finkatu dugula, udala, Asteasuko udala, kudeatzeko beste estilo bat ezarri behar dela. 3 hitzetan, gardentasuna, herritarrengandik gertutasuna, eta 3. herritarren parte hartzea bultzatzea. Beste 7 arlo aipatuko nituzke, asteasun bultzatu nahi ditugunak eta erronka bezala finkatu ditugunak. Alde batetik, hirigintza atsegin bat bultzatu eta horretarako behar dugu herriko plaza berritu eta oinezkoentzat eremu atsegin batetan bihurtu. Kirol azpiegiturak bultzatu, futbol mini zelai bat egin, garraioak aztertu behar ditugu, ia garraio publikoak nola ditugun, Asteasun, eta aldan neurrian hobetu. Merkataritza eta turismoa. Gure leloa, zentzu horretan oso garbia da, merkataritza bizitza da, eta turismoa baita ere, aprobetxatuz. Guk daukagun ingurugiroa eta ondare historikoa. Gazteria arreta behar du baita ere, eta hor baita ere programatzuk bultzatuko ditugu. Baserritarrek nola ez, udaletatik baita ere baserritarrek lagundu daitezke, eta behar dute geure laguntza baita ere. Eta azkenik, teknologi berriak. Asteasun, erronka garbia da, uin optikoa zabaltzea, eta zabaldu eta hemen bilabona zizurkilen dagoen sarearekin, ene batetik dijoan sarearekin konektatu, azken batean astesuarrek izan dezaten edozein hiri edo herri ertain batetan hangoko herritarrek dituzten zerbitzu eta posibilitate eta aukera berberak. Izan behar da lehendabiziko guk ekipo veterano bat gehala, lehen ere 8 urtetan alkarrekin jaitutako jendea aurkezten gehalako, eta horrek ematen digu halakotxe sendotasun bat. Eta askotan, fijatzen baldin magea ere, eraikuntza hundik eta horrelako gauzetan, nik esango nuke egunerokotasuna ere, edo gauza txikiek ere, jendearentzako garrantzitsua diala, egunerokotasun horretan ikusten dian arrazoiek soluzionatzea ere, herritarren hurbil egotea dela. Gure herrietan alkarrekin dugun jun etorri hori errestu behar dugu, herritarrei errestu behar diegu, Donostikin eta Tolosakin ditugun lotura hoik ere bultzatu behar ditugu, eta hainbat gauzetarako Tolosaldean herri txiki asko gaudenez, nik uste garrantzitsua dela denon indar hori batzea. Zizurkilea bueltatuz, urrengo 4 urtetan baditugu gure erronka desenteak, eta hor izango dugu abiadura handiko trenaren obrak ere hor izango ditugu, eta hortik aparte gazteria, energiak ahorratu beharra, hor izango ditugu gure erronkak. Gure erronka edo programa lantzen ari garen hontan, bilabona iraunkor bat ikusten dugu. Gure biharko bilabona hori ingurunea, soziala eta ekonomikoa bilduko dituen erronka batean sartzen dugu. Eta batez ere krisi testuinguru honetan, garrantzia eman nahi diogu administrazioak izan behar duela herriarekiko eredugarri bere gardentasunean, bai ekonomiko aldetik, bai kontratu eta erabat gardena izan behar du, kudeak eta egoki bat egin behar du, eta euro bakoitzari etekin goren atera bertzaio. Beti ere, herritikan gertu, elkarteekin harreman estua eduki nahi dugu, eta horretarako ere bultzatu nahi dugu herriak baduen erraminta bat eta orain arte erabiltzen ez dana dela herriko webgunea. Guk administrazio bat sortu nahi dugu, non herritarrek egunetik egunera informazioa eskuragarri izango duten eta beraien ekarpenak ere bertatik egin ditzaketelarik. Eta beste erronka bat, bilabona sartu nahi duguna, ingurumenan lotuta izango da Euskadi 2020 erronkan sartzea. Eta guain, herrigintzara dedikatzeak eskatzen du, esikitzen du, dedikazioa, eta zurea ez den etxea guztiona baizik, herritar guztien etxea antolatu behar da. Da etorkizunari begira,
udaletxea utzi behar duzu eta herria utzi behar duzu, zuk hartu dezun baino kondizio hobeagotan urrengok beste pausu batzuk eman ditzaten. Da horrek eskatzen du perspektiba bat eta estrategia bat. Da hori da Eusko Alderdi Jeltzaleak eskaintzen duna. Otsailaren 7an Ezker Abertzale politikoak erabaki zuen etarenak data batzuela, amaiera bezala, eta ura zala eguna. Eta etorkizunean indarkeriak ez zula tokirik izango estrategi politikoei dagokionez. Eta estrategi politiko horrek erabakitzen zuela etaren desagertzea. Azkeneko urtetan, azkeneko legealditan, izan ditugun ez ustekoak. Hori iragana izan dadila eta etorkizuna eraiki dezagun. Eta azkeneko 35 urte hauetan, inork erakutsi baldin badu, bidea nundik, herritarrei azaldu baldin badu, hemendik da halako moduan eta halako moduan, hau egin behar da, hau ez da egin behar, hori inork erakutsi baldin badu aldarria izan da. Dakizuen bezala